Hizkuntza eskubidei buruz, orain arte entzun ditugun azalpenei, beste hiru begirada gehituko ditugu orain. Hain zuzen ere, mahai inguru honetan dauden hiru adituen iritziak eta ikuspuntuak. Joseba Lozano, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzaren herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendaria. Mikel Arregi, Nafarroako Gobernuko Euskarabideko zuzendari kudeatzailea. Eta Paul Bilbao, Euskararen gizarte erakunden kontseiluko idazkari nagusia. Mahai ingurua hiru zatitan banatu dugu. Lehenengo zatian bakoitzak azalduko du gaiak iradokitzen dizkion ideia nagusiak 10 minututan. Eta gero, bigarren zatian, ni planteatutako galdera bati erantzungo diote. Bakoitzak galdera bana. Eta hirugarren zatian, jakina, zuen galderen zain egonen gara, eta eskatuko dizuegu hori zer galdetu nahi dizuen eta nori galdetu nahi dizuen azaltzea eskatuko dizue. Eta besterik gabe, hasteko, Joseba, zurea da hitza. Eskerrik asko. Jaun-andreok, egunon, Euskal Zaindia zorionak mendeurrenagatik eta urte askotarako izan bedi, eta antolatzaileak eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Estatu aurreratu eta demokratikoetako bizikidetzaren oinarri nagusietariko bat da giza eskubideak errespetatzea. Era guztietako eskubideak eta eskubide horien artean, zer esanik ez, hizkuntza eskubidea daude. Euskadiko autonomia erkidegoan edo erkidegoko euskal herritarrok badauzkago hainbat hizkuntza eskubide aitortuak denon artean adostu dugun legediari esker. Eta legedi horren barruan aipatzeko adira dibes autonomia estatutoa, euskeraren legea, eta arlo pribaturako konsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko legea, bere garaian eta gero hura garatzeko egin zen dekretua. Eskubide horiek guztiak bi zutabe nagusitan oinarritzen dira gurean. Lehena, oso importantea, Euskal Autonomi Erkidegoko herritar guztiei hizkuntza eskubide berak aitortzen zaizkie, bereizketarik egin gabe eremu geografikoa edo soziolinguistikoa delata. Horrek esan nahi du, Nabaridaseko herritar batek, Abaltzizketako beste herritar baten eskubide berak dauzkala. Hori guretzat oso importantea da, erabakigarria, azken batean, ni pentsatzen dut, zonifikazioari edo erreserbak sortzeari bizkarra ematea izan dela giltzarria gure normalizazio prozesuaren arrakasta ulertzeko. Eta bigarren zutabea zein da? Bigarren zutabea da Euskal Autonomia Erkidegoan hizkuntza eskubideak herritarrei dagozkiela. Eta administrazioei eta zenbait erakunde eta enpresari neurri apalago batean dagozkiola eskubide horiek betetzea eta betetzen direla ziurtatzea. Hau da, eskubideak herritarrenak dira eta ez dira gureak, administrazioarenak. Hori horrela izan arren, gauza jakinekoa da, gauza badela, hizkuntza eskubide horiek formalki aitortuak izatea, eta beste gauza badela, bene-benetan errespetatuak izatea. Hori horrela da. Esan nahi dut, legezko berdintasun formala ez dator beti bat benetako berdintasun formalarekin. Eta hori ez da bakarrik gertatzen euskararen kasuan. Genero berdintasunaren esparruan edo beste 11 esparrutan gauza bera gertatzen ari da zoritxarrez. Horren ondorio zer ari da gertatzen? Gertatzen ari dena da euskaraz bizi nahi duten herritarrek, Euskal Autonomia Erkidegoan, egunero ikusten dutela euren hizkuntza eskubideen urraketa. Pairatu behar izaten dituzte eskubideen urraketak. Eta hori gertatzen da hirietan, hori gertatzen da herrietan, hori gertatzen da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta toki guztietan. Eta hala esaten digute egunero jasotzen ditugun salaketek. Horrek esan nahi du atzeragoa zela hizkuntza eskubideen defentsan, nire ustez ez da pentsatu ere, horrek esan nahi duena da, oraindik bide luzea gelditzen zaigula egiteko hizkuntza eskubide guztiak osorik errespetatu daitezen ala esparru publikoan nola pribatuan.
Hizkuntza eskubideen urraketarako arrazoiak aztertzen baldin baditugu, nik uste dut ohikoenak gure esperientziagatik bi izaten direla. Bat izaten da, langile eta arduradun batzuen jarrera izan daiteke, eta langile eta arduradun esaten dudanean esan nahi dut administraziokoak izan daitezkela edo administrazioak kontratatutako enpresa batekoak, hori askotan gertatzen da, jarrera izaten da, eta beste batzutan izaten da langile horien hizkuntza gaitasuna. Jarrerari dagokionez, egia da kasu gutxi batzuetan jarrera txarra antzeman izan dela, batez ere beste garai batzuetan, baina egunero gertatzen diren hizkuntza eskubideen urraketa hoien oinarrian nik uste dut ezjakintasuna bilatu behar dela kasu askotan, jendeak benetan ez daki. Beste kasu batzuetan, ez dakit, urte askotako inertzia, edo erabilera planen porrota, edo dena delakoa, hor dago. Zorionez, euskararen kontra saleratu diren jarrera negatibo horiek gero eta bakanagoak dira eta isolatuagoak gure komunidadean, nik esango nuke. Eta froga bat emango dizuet. Adibidez, administrazioarekin harremanetan jartzen diren herritarren 30% euskeraz egiten du. Kontuan hartzen baldin badugu 16 urte gorakoen euskaldunen kopurua 36% dela, hau da, administrazioarekin normalean harremanetan jartzen den biztanleria mota, horrek esan nahi du, herritar euskaldun gehienek badakitela herri administrazioetan topatzen dutela toki bat nun euren hizkuntza eskubideak aldarrikatu ditzaketela oro har. Eta nik uste badakitela administrazioak lanean ari direla euren hizkuntza eskubideak zintzotasunez defendatzeko. Hori bermatze aldera adibidez, 2018an Eusko Jaurlaritzak eta erakunde gehienak onartzen ari diren erabilera planetan badago helburu bat oso importantea ona ekarri nahi izan dudana. Eta da, gure helburua erabilera planetan da plangintzaldiaren amaieran, hau da 2022 urtean hizkuntza eskubideak herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzea 100%. Lortuko dugun ala ez, hori denborak esango digu, baina behintzat, erronka hor dago. Bikain ziurtagiria ez da prozesu honetatik kanpo geratu. Dakizuen bezala, administrazio batek edo konsumitzaileen eta erabiltzaileen dekretuaren menpeko enpresa batek bikaineko oinarrizko ziurtagiria lortu nahi baldin badu, baldintza bat bete behar du, eta da, herritarren hizkuntza eskubidea bermatzea. Horra ere, eraman izan da gure defentsa hori. Hori, jarrerari dagokionez. Hizkuntza gaitasunari dagokionez, nik berriro ere zorionez uste dut Euskal Autonomia Erkidegoan gauzak aldatzen ari direla azkenengo urteotan. Utzidazu datu pare bat ematen, hobeto ulertzeko zein zen egoera eta momentu honetan zein den egoera. 1980 urtean, 23,5 ziren euskara gehiago edo gutxiago ezagutzen zuten langileak Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioetan. 2017an egin den ikerketaren ondorioz, kopuru hori 70,7%ra heldu da. Gure datuen arabera, administrazioetan lan egiten duten kargo publikoen 70%ak ere esaten du euskalduna dela. Hori ezaguerari dagokionez. Beste datu bat, ertzaintzari dagokiona. Adibidez, 2017an 380 plaza atera ziren 27. promozioan. Aurkeztutako hautagaietatik 70%ak bazeukan ertzaina izateko eskatzen den hizkuntza maila. Hau da, Europako markoaren B2. Eske 21%ak bazeukan goragoko maila bat, C bat, eta 6%ak bazeukan beragoko maila bat, B bat. Horrek esan nahi du hautagaien 98%ak bazeukala euskara maila bat edo beste. Hori orain arte, hori berria da, orain arte etzen horrelako hori gertatzen gure eskaintza publikoetan, eta ez da bakarrik ertzaintzaren kasuan gertatzen. Datuek esaten digute, azkenengo datozen 10-15 urteotan aldaketa handia egongo dela administrazioan, jubilazioa direla eta. Gu jubilatuko gara eta jende berri asko sartuko da administrazioan lanean. Sartuko diren horiek gehienak euskaldunak, elebidunak izango dira, eta gai izango dira euskeraz eta gaztelaniaz lan egiteko. Nik uste dut etorrera hori aprobetxatu behar dugula,
azken urteotan sostatu nahi izan dugun erabilera, eta orain erabilerari egin diote referentzia, indartzeko. Erabilera baita gure helburu nagusia. Arnasgune funtzionalak sortu behar ditugu administrazioetan, eta apurka-apurka baita enpresetan ere. Ez bakarrik herritarren hizkuntza eskubideak defendatzeko, baizik eta baita administrazioan eta enpresetan lan egiten dugunen eskubideak ere defendatu ahal izateko. Ez dakit denboraz nola nabilen, baina nire lankideek segurazki gauza interesgarriagoak izango dituzte, eta ez diet denborarik kendu nahi. Bakarrik esan, nire ustez, Euskal Autonomi Erkidegoan inoiz baino gehiago zaintzen direla herritarren hizkuntza eskubideak. Nik esango nuke herritarrek inoiz baino kontzientzia handiagoa dutela euren hizkuntza eskubidei buruz eta gainera eskatu egiten digute hizkuntza eskubide horiek errespetatzeko. Baina egia da, egunero, gertatzen direla gaur egun hizkuntza eskubideen kontrako urraketak. Horien kontra egin behar dugu, bidea luzea da, bide malkartxo izango da, baina behintzat bide honetan bide lagun dauzkagu elebide, behatokia, arartekoa eta ez dakit, euskararen hizkuntza ofizialen defentsan eta askatasunaren eta berdintasunaren alde lanean ari diren hainbat erakunde, hainbat elkarte eta batez ere hainbat herritar. Nik hemen nagoela aprobetxatuta eskerrak eman dizkiet egunero gurekin jartzen diren harremanetan jartzen diren herritarrei salaketak jartzeko, ze horrek aukera ematen digu egunero detektatzen ditugun problemak konpontzeko, eta besterik ez. Eskerrik asko, Joseba. Mikel, zure txanda. Egunon, entzuten da. Entzuten da? Hasi aurretik Euskaltzaindiari eskerrak eman nahi dizkiot aukera eman didalako gaurko mahai inguruan parte hartzeko. Eta gonbidapena jasotzearekin batera luzatu zidaten nolabait abiapuntu bat, ez? Eta abiapuntua zen hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsalean agertzen da hizkuntza eskubideak izaera bikoitza dutela. Kolektiboa, hizkuntza komunitatearen eskubideak eta individuala, pertsona guztienak. Eta bidimentsio horiek banaezinak direla agertzen da. Argi dago ere horren aurrean adituen iritziak ezberdinak direla, baina nik gutxienez azpimarratuko nuke nire iritziz alaxe dela. Banaezinak direla eta aintzat hartzen denean egoera hori eskubideen bermea osoagoa dela. Baina ikuspegi hori eramaten bada hizkuntza gutxituen egoerara ikusiko dugu deklarazio unibertsalak dioena gauzatzeko arazoak daudela. Kasu gehienetan eskubideak norbanakoari aitortzen zaizkiolako eta hori gertatzen den kasuetan gainera era mailakatuan eta asimetrikoan gertatzen dela. Estatuko hizkuntzek garapen osoa bermatua dute bizitza publikoan eta bizitza pribatuan. Eta jardunaldian ikusten ari gara hizkuntza gutxituak bigarren mailan geratzea ohikoena dela. Baina egoera hori gainditzeko urratsak eman daitezkela ere ezin daukatu. Europan eman den urrats garrantzitsuenetakoa eskualdetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako gutuna izan da. Aurreko bi saioetan nik uste dut gaina honen inguruan azalpen sakonak eta interesgarriak eman direla. Gutunak aitortu egiten du eskualdetako edo eremu urriko hizkuntza bat bizitza pribatuan edo publikoan erabiltzea preskribi ezinezko eskubidea dela. Eta bat egiten duela nazio batuen eskubide zibil eta politikoei buruzko nazioarteko itunean jasotako printzipioekin eta gizakiaren eskubideen eta oinarrizko askatasunen babeserako Europako Kontseiluaren hitzarmenaren espirituarekin. Bi egun hauetan ikuspegi orokorrak eta beste lekuetakoak aztertu dira. Horregatik, orain saiatuko naiz euskararen kasuaren inguruan ideia batzuk azaltzen. Kontuan hartu behar dugu euskararen eremuan 3 egoera juridiko-administratibo daudela. Euskadin euskara ofiziala da gaztelaniarekin batera, Nafarroan ofizialtasuna lurraldearen zati batean besterik ez dago aitortua eta iparraldean euskara ez da ofiziala. Beraz, errealitate horren aurrean
esango nuke ezin dugula euskararen kasuaz hitz egin, eta egokiagoa dela euskararen kasuetaz hitz egitea. Euskal Herri osoan hizkuntza politika bera edo bateratua aplikatu ezin delako. Hori bai, aurrera egiteko aukerak aprobetxatu behar ditugu, eta duela gutxi esate baterako 3 administrazioek edo 3 lurraldetako administrazioek itun bat sinatu dugu, non lankidetzarako oinarriak zehaztu diren, eta gizarte eragileekin lankidetzarako aukerak zabaltzeko aukera gauzatu den. Adibide bat jartzearren Euskaraldia dugu horren erakusle. Estatuan berezko hizkuntza duten erkidegoetan hizkuntza horrek ofizialtasun estatusa du. Erkidego horietan gainera badira gehiengo politiko eta sozialak aldeko hizkuntza politikak garatzeko. Nafarroan aldiz hori ez da gertatzen eta aplikatzen den edo aplikatu den hizkuntza politika koiuntura politikoaren arabera errotik alda daiteke. Horrekin ez dut esan nahi erkidego horietan gatazkarik ez dagoenik edo sakoneko desadostasunak ez daudenik. Euskararen foru legeak hizkuntza eskubideak eremuka sailkatu zituen. Hau da, herritar guztien hizkuntza eskubideak berdinak ez izateko oinarri legalak finkatu zituen. Legea onartu zenean aldeko hizkuntza politika aplikatzen hasi zen, eta sustapena eta hizkuntza lan ildo nagusiak izan ziren. 2000 urtetik 2015 urtera bitartean, aldiz, legearen aplikazio murritzagoa abian jarri zen eta jokabidea euskaldunon hizkuntza eskubideak ez bermatzea izan zen, neurri hauen bitartez. Eskubideak gauzatzea oztopatzen zuen araudia indarrean jarri zen eta zonifikazioa herritarren eskubideak mugatzeko erabili zen. Horrek zalantzarik gabe talka egiten du norbanakoaren eskubideekin. Adibidez, eremu euskaldunean bizi den herritarren eskubideak eremutik ateratzean mantentzen ote diren ezbaian jartzen da eta legala izan daiteke aldeko neurriak ez aplikatzea. Euskararen legearen edukia oso lausoa delako. Aurkako dinamika honetan salbuespen bat egon da eta ez nola nahikoa gainera. Derrigorrezko baita aipatzea hemen toki entitateek hizkuntza eskubideak bermatzeko egin duten eta egiten duten lana. Euskararen ordenantzak eta normalizazio planak onartu dituztelako eta urrats emankorrak gauzatu dituztelako. Nafarroko gobernuak aplikatzen zuen hizkuntza politikaren helburua ez zen hizkuntza eskubideak bermatzea. Eta egoera soziolinguistikoa ez da kontuan hartu hizkuntza politika mailakatuak aplikatzeko, baizik eta eskubideak ukatzeko eta mugatzeko. Hemen ezberdintasun sakona dago lehen Josebak aipatu zuen Euskadiko egoerarekin. Jokabide hori 2015ean aldatu zen eta Nafarroko gobernurako onartu zen programa akordioak aldaketa sakona ekarri du. Ondorio nagusia hizkuntza politika berria abiatzea izan da. Guztira 19 neurri adostu ziren eta nagusiki lan ildo hauek garatu dira. Lehenengoa hizkuntza eskubideak bermatzea helburu duten araudiak indarrean jartzea izan da. Euskararen legearen 2. artikuluak dio, herritar guztiek dutela Nafarroako berezko bi hizkuntzak jakiteko eta erabiltzeko eskubidea. Lehen esan dudan moduan, legearen zehaztasun ezak posible egin zuen aurreko legealdietan eskubide hori mugatzeko araudiak onartzea. Legealdi honetan egoera hori aldatzeko arauak onartu dira. Legediak jartzen dituen mugen barruan aurrera egiteko aukerak daudelako. Esate baterako, hartutako erabakien artean, zerbitzu zentralak definitu dira eta horietan neurriak hartzeko aginduak eta badaude. Eta nik uste dut horrek herritarren eskubideak bermatzeko momentuan urrats sendoa dela frogatzen duela. Dena den ez dago erabateko segurtasun juridikoa eta eraginkorrak izan nahi badugu etorkizuneko erronka legedia aldatzea da. Aldi berean aldeko hizkuntza politika abian jarri da, herritarren arteko berdintasuna lortzea helburu duena. Eraginkorra izateko planifikatu izatea oinarrizkoa da eta horregatik Nafarroko gobernuak 2017ko urtarrilean Euskararen lehen plan estrategikoa onartu zuen. Planaren ildo estrategiko nagusiak hauek dira. Gizarte erabilera, hiztun berriak, zerbitzu publikoak, Euskararen prestigioa eta erakargarritasuna eta hizkuntza esparruan araudiak onartzea eta aplikatzea, diagnostikoa eta ebaluazioa egitea eta lankidetzak
gauzatzea. Hemen azpimarratu nahi dut, une honetan diagnostiko fasean murgilduta gaudela, eta aitortu behar dut ere oso prozesu komplikatua, luzea eta zaila gertatzen ari dela, informazio gutxi dagoelako, eta informazioa eskuratzeko sistematizazioak oraindik ez ditugulako modu egokian implementatu. Hori guztia bideragarria izateko baliabideak jarri dira, planifikazioa gauzatzea bermatuko duten baliabide ekonomikoak eta giza baliabideak handitu dira eta hurrengo urtetan handituko direla aurre ikusten da. Esate baterako 2015ean Euskararen inguruko programak egiteko zegoen aurrekontua 690.000 eurokoa zen, 2019koa aldiz 4.300.000 eurokoa izan da. Honekin ez dut esan nahi, iritsi garenik emaitza egoki batera, baina bidea zein den erakusteko besterik ez den adibidea da. Dauden baliabideak hala ere mugatuta dira eta neurrien garapena denboran luzatuko denez, beharrezkoa da egoera soziolinguistika aintzat hartzea. Egoera hau ez badugu aintzat hartzen, frustrazioa sor daiteke egiteko falta dena asko delako. Bukatzeko aurrera begirako erronka batzuk edo aipatu nahiko nituzke. Lehenengo erronka denon buruan dagoen ideia da. Hizkuntza eskubideak bermatzen dituzten neurriak aplikatzen jarraitzeko aukera egotea. Eta erronka hau, nire ustez, gizarteari dagokion erronka da. Bigarrena, hizkuntza eskubideak Nafarroa osoan onartuko lukeen araudi egokia onartzea, eta nagusiki parlamentuaren teilatuan dagoen erronka dela esango nuke. Hirugarrena, plan estrategiko berria diseinatzea eta onartzea da. Urte honetan amaituko da lehenengo planaren aplikazioaren indarraldia, eta argi dago gauza praktikoa izan daitekela ematen badu ere, oinarrizkoa dela planifikazioa ongi garatzea eta ongi bideratzea. Eta laugarrena, erakunde publikoen eta gizarte eragileen arteko lankidetzan sakontzea, eta hori posible egin ahal izateko finantziaziorako plangintza egokiak gauzatzea. Eta kasu honetan nik uste dut guztioi dagokigun erronka dela. Hori da nik lehenengo saiorako edo prestatu dudana dena den galderen bidez ere honen inguruan zalantzak edo argitzeko aukera egongo da. Ia esker, Mikel. Paul, zure txanda. Egunon guztioi, eta denek eta behin nola ez, zorionak Euskaltzaindiari, eta eskerrik asko, hemen parte hartzeko euskara eskaintzagatik, baina eskerrik asko jardunaldi hauek antolatzeagatik, nola ez. Rosak gaia jarri zianean, bertsorako gaia jarri zianean, egia esan, berak ere esan zian hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsala, eskubideak, eta gure etorri zitzaidan lehenengo ideia izan zen, oso ongi dago, aztertzea, zen kontestutan bizi ditugun Euskal Herrian hizkuntza eskubideak, baina interesgarriagoa ere iruditu zitzaidan nolabaiteko kontestualizazio orokor bat egitea. Azkenean, hemen lehen Europako Kontseiluko arduradun bat izan dugu, eta nazioartean egon daitezken joerek eta tendentziek badakatelako gero eragina herrietan edo gure kasuan autonomia erkidegoetan edo estatuetan hizkuntza eskubideen aitortzarekin. Badakate lotura zuzen. Orduan, zein da dakagun arazo eta egiturazkoa. Gaur egun hizkuntza eskubideak eskubide subjektibo bezala ez daudela inon aitortuta. Eta nik uste dut premisa hortatik hasi behar dugula. Eta ikusten badugu nazio batuen erakundea eta lako erakundeetan, zein izan da joera? Hizkuntza eskubidei izaera subjektiboa eman beharrean, egin dutena izan da beste eskubide, oinarrizko eskubide batzuen ikuspegi linguistikoa ez egitea. Baina hori ez da nahikoa. Gainera, eskubideen kolektiboi etzaile izaerarik emana izan. Bestea beste, hor dakagu Frantziako jakobinismoa, eta bestea beste badakagu, bigarren mundu gerrak zer utzi zuen munduan, eta horrek eragin zuen, eskubide kolektiboen aitortzarik ez egitea. Eta hori izan da orain arte egondan joko zelaia. Egia da, nire ustez, horrek, astiro, itzultzaileia baditute.
egia da hor zorionez ikuspegi akademikotik nolabaiteko iraulketa egin zera bazien egitate batzuk. Hizkuntza eskubideak eskubide negatiboak dira, zergatik. Hizkuntza eskubideak eskubide positiboak izan beharko dirateke. Hizkuntza eskubideak pertsonari dagozkio, ez parkatu. Zeozer baldin badaka izaera kolektiboa hizkuntza da. Hortaz, eskubideak badakate beraldagai kolektiboa. Hizkuntza pertsonai lotzen zaie, eta lurraldeari. Nik ez dut darrekatuko euskaldun bati madine hizkuntza eskubidea bermatzea. Eta gero, atzo zera baten dira gertu zen, hizkuntza eskubideak sartzen ziela hor soft law horretan, hard law horretan saldu beharrena. Alegia, benetako eskubide subjetibo eta ukigarriak. Horrek zer ekarri zuen, azkenean gatazka non dagoen ikustea. Eta gatazka zein da triangelua. Nori zer. Ze eskubide nori eta nork aitortu eta bermatu behar duen hizkuntza eskubidea. Horri aurre egiteko tresna sortu zen, eta lehen Juan Carlosek aipatu du, hizkuntza eskubide negazio unibertsala. Horrek, lehenengo aldiz, hizkuntza eskubidei izaera subjektibo eman zielako, hizkuntza eskubideen alde kolektiboari erreparatu zielako, pertsonei eta lurraldeari beraien lekua eman zielako, baina zoritzarrez, toia dakaguna arazoa, horrek ez zuela inolako transzendentzia juridikoski izan. Hori da gaun joko zelaia, gurera etortzen bagara. Ipar Euskalari dagokionez, ikusi dugu zein izan den Frantziako estatua nazioarteko estandarren artean. Frantziako estatuak ukatu egiten du, gutxien gori dagoenik, bai eskubide zibil eta politiko nazioarteko 27. artikuluan, bai horren eskubideen deklarazioaren 30. artikuluan, egia da, eta atzo eta Lamonik esan zuen, Frantziako Konstituzioan aldaketa bat egon zela 75 puntu bat artikuluan, baina eskubide berririk esan sortu. Horrek zer ekarri du? Bertako eskualdeetako batzaretan, asanbladetan, estrategia desberdina garatzea. Alzatzen adibidez, hasi ziren nolabait Europako kartaren udaletako kartatxoak egiten, ekialdeko Pirineoko Kontseilu Orokorrak katalanari eman zion nolabaiteko aitortza, atzo sortu ziguten zer egiten Korsikan, edo gurean, Euskal Hirigune elkargoan, ekainaren 23an, egia da nolabaiteko aitortza emazitzaken Euskal Herriari, nahiz eta horrek ondorio juridikorik ez utzi. Hortaz, atzo, behin baino gehiagotan entzunez, legea garrantzia duen, bargi dago, aitortza juridikoak eta legeak bere biziko garrantzia duela, alegia zutabea da hizkuntza eskubideak aitortuko badira, gero itzengo dugu bermeaz. Eta Euskal Herrian, Euskal Herrian, lehen, Sistok aipatu du ez, Espainiako estatuak oso modu interesgarrian berretsi zuela erregio gutxiengoen hizkuntza Europako ituna, baina gogoratu behar dugu, lehen aipatu du hor badagoela beste dokumentu bat, nire ustez pisu handiagoa duen Europako Kontseiluan, gutxiengo nazionalen babeserako izanen markoa, eta hor, estatuak esan du ez dagoela gutxiengori. Dokumentu hori sinatu eta berretsi duen arren, ez da horren aplikazioa egiten gurean bezalako hizkuntza komunitatean. Egia da kartarekin lauzo jokatu zuela, baina juridikoki garrantzia handiagoa daukan izanen markoarekin ez zuen horren lauzo jokatu. Eta ze joko zela edakago orduan Espainiako estatuan hizkuntza eskubideak aitortzeko? Beti lau maximalen araberako joko zela edakago. Bat, eta atzo Juanjo Alvarezek, azken izatearen abantaia, osatu betia repekatu behar, atzo Juanjo Alvarezek esan zuen bezala, gaztelen ezagutzeko derrigortasuna, nolabait ofizialtasuna desbirtuatzen da ofizialtasunari edukiak entzen diola. Bigarrena, ofizialtasuna, eta gaur egun, Hego Euskal Herrian, hori da aukera juridiko bakarra gure hizkuntza eskubideak legez aitortzeko. Gustatu gauza gehiago egin da gutxiago, baina gaur egun ofizialtasuna bide bakarra legez hizkuntza eskubideak aitortzari begira. Hirugarren dimentsioa berezko hizkuntzarena, baina hor ere auzitegiei esker berezko hizkuntzak izan zitzaken ondorioak ja desbirtuatu dira, lehen aipatu den bezala, berezko hizkuntza erabiltzen zuten Katalunia, katalana lehenesteko, baina hori ere auzitegiek bota zuen parentesia. Askotan esaten dugu, Espainiako estatuan hizkuntzen kudeaketa edo eskumena autonomia erkidegoi dagokiela, baina nire ustez, hizkuntzen kudeaketa askotan dagokio auzitegi zuzendari eta auzitegi gorenari. Azkenean, beraiek agintzen dutelako askotan zein arau jar daiteken martxan eta zein arau errefusatu behar du. Hortaz, joko zelaio horretan jokatu behar dugu, eta gero, atzo esan bezala, botere legegileari azkatasuna ematen zaio,
nahi duena egin dezala, eta gurean ikusi dugu, bi joera desberdinak ziela, Euskal Autonomia Erkidegoan ofizialtasuna ez daitu zitzaion Euskarari lurralde osoan, eta Nafarroan ez, eta gero sartzen gara, nire uste gauza, atzo komentatu zuen Euskararen legea demokratikoa eta legala dela, nik ez dakatik gelako arazorik hori onartzeko, hori alaxe delako, baina ni beti jatzut adibide berdina, eraman dezagun hori beste eskubide batera, ea, eta legea eta demokratikoa izan arren, baina beste oinarrizko eskubide bat eskualdatzea, alegia eskualdetan jartzea, pues legala demokratikoa izango da, baina justizia parametroetan iruditzen zait ez dela justu. Hori da aitortza, baina gero badugu berme. Nik hor behin Ricardo irakasleak gure jardunaldi batean erabili zuen eskubideen arko, ezta? Eta berak esten zuen, eskubide bat aitortzen denean, azken finean horre bat egiten dut eskubideen aitortza berez ez duela bermea ekartzen. Perse, hizkuntza eskubidea aitortzen denean, arkuaren beste aldean automatikoki egon behar duela hizkuntza eskubide aitortu den hizkuntza eskubide hori bermatzeko mekanismoa. Eta iruditzen zait hor zer sakondu badagoela. Modu desberdinetara egin daiteke arauaren bidez, egin daiteke plagintzaren bidez, nik ezagat arazorik esateko, egin daiteke zeapenen bidez, alegia herritarrok legea urraten dugunean, horre ondorio batzuk eragiten dizkigu, nik uste dut, herritar bati eskubidea urratzen zaionean, ikusi behar dela, ze mekanismo jartzen den eskubide hori berriro urratua izan ez dadin. Alegia, eta hor kokatzen dut nik hor, ofizialtasuna da eskubidea aitortzen den eremu horietan, hor dakago erronka. Ze mekanismo eragingarri jarriko dugun, eta zandakoa, hainbateko mekanismo izan daitezke, benetan hizkuntza eskubidea bermatzen. Eta amaitzeko, gizarte zibilak, proposamen bat jarri genuen bai gainean, eta lehen Bankalos kaepatu du, hizkuntza eskubidea deklarazio unibertsala, eta hain dela bi urte, Europako 30 hizkuntza komunitate horrezkatzen dugun, gora eragile jarri genuen ja bideo horria. Alegia, zan genuen, gizarte zibilaren iritziz, neurri hauek, alegia hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa, neurri hauek abian jarriz, posible da, lortuko dela ez dakigu. Futurologia ez du egiten, baina iruditzen zaigu badagoela adostasun sozial importantea, benetan ez aitortzari, aitortza badakigu zein den bidea, alegia horrek ez dago misterioan diri, hizkuntza eskubideak aitortuak izan daitezen, ez dago misterio diri zer egin beharren, guazen orain bermerako mekanismoiek guztion artean zehaztera. Eskerrik asko. Hor, zuri, oso puntualak, oso giroak. Begira, azaldu duzun azken ideiaren hildotik, pixka bat gehiago sakontzea eskatu nahi nizun. Protokoloa, paradigma berria lortzeko berri bide horritzat jo duzu. Eta aipatu duzu, badela bermerako neurri sorta bat barnean duena. Igual da nire ikuskera, baina gehiago nolabait komunitate bakoitzak badu bere autodiagnostikoa edo diagnostikoa egiteko tresna, zein diren aitortutako hizkuntzak eta ze punturaino bermatuta dauden. Baina galdera izango litzatek eta beste urrats bat eman da. Behin diagnostikoa eginda, zer egin behar duen hizkuntza komunitate batek diagnostiko hori hobetzeko. Osea, zer egin behar den ezintasunen aurrean edo urraketa daudenean, hau da, ze palanka mugitu beharko lirat, edo ze tresna, ze palanka, ze lehentasuna egon daitezken, argazki estatiko bat ez lortzeko. Eta igual hori, pixka Nafarroa ekarrita, lege hau daukagu eta hemen gaude, eta urteak eta markadak pasatzen ari dira, eta nola ikusten duzu hori, eta pixka bat perspektiba ez bakarrik hemen, perspektiba orokorran Europa mailan adibidez. Ba, nik uste dut, horrezegatik hain zuen ere, protokoloa presatu genuenean, protokoloa badaka bi atal, ezta? Lehenengo atala gehiago lotzen zaio aitortzari, ez? Eta hor badakigu esan dugu, zeinen joko zelaia, Espainiako estatuan, Frantziako estatuan eta Europan. Orduan, egia da, lehen atal hori badala neurri batean hizkuntzeko deklarazio unibertsalaren baiteko kopia bat. Iruditzen egulako, lehen esan bezala, deklarazio unibertsalak oso posizio aurrerako zuela hizkuntza eskubideen gaian. Guk egin genuen izan zen, guazen orain hartzea gure bizitzako eremu guztiak, eta guz dezagun, zen neurri hartu behar dan, hasita, hizkuntzan, onomastikan, gurean ez, beste hizkuntza komunitate batzuetan, arroza dituzte onomastikarekin, alegia ezin dutela beraien hizkuntzan jarri, landscape, zera, errotulak eta barrekoa. Gure ustez, honek dakan abantaia da neurri ezari garela. Orduan,
Azken plan asko hitz egiten da gobernantza eredu berriez. Gobernantza eredu berriak, non gainditu behar diren gaur egungo gobernantzak, non gobernantza eredu berrietan lortu behar da nolabaiteko sintonia instituzioak eta eragileak, Europako Kontseilua bera ari da alabasuak eta batzuk egiten ez, gobernantza eredu berri osoan. Gure ustez, hor kokatu behar dugu, edo hor kokatzen dugu guk etorkizunan egin beharreko lanketa. Badakigu non dauden palaka batzu, badakigu hizkuntza baten ezagutza unibertsalizazioak zenolako ondorioak ekarriko dituen hizkuntza eskubideen beharri dagokionez. Badakigu hizkuntzaren palanka zenolako eragina izan ezakeen zai dagokionez. Eremu sozioekonomikoa, askotan gure bizitzaren zatirik handiena ematen dugu zerbitzuak ematen, zerbitzuak eskaintzen, kontsumiten. Palanka hori ere nire ustez mugitzen hasi beharko genukela. Alegia, nik betzaten dut, ez da horren beste ideia falta, ez da horren beste bide horririk ez dagoela, kontua nola jartzen garen, eta berrio dio gobernantza edu berrien bidez, alegia non gune horietan instituzioak, baina bai gizarteare, gune partekatuak izango ditugun, diagnosio horretatik urratsak egiteko. Egoerak, zalantzari gabe, eroan baian, euskara duen egoera, gure lurraldean bertan, egin dugun laburpen horretan, ez da gauza bera, egoera Nafarroan, Arrabezkaian eta Gipuzkoan, edo Ipar Euskal Herrian, eta ez da gauza bera, atzo izan genuen Frisiako laguna, izan dugu Korsikako laguna, baina gutxienez bai definitu dugu gure ustez non jokatzen dugun etorkizuna. Gurean ikusi dugu, eta ben aipatu da Euskaraldia, Euskaraldia balio izan du, hanka soziala nolabait astintzeko. Oain ikusiko dugu ze emaitza emango duen, nik uste dut pertzepzioa da, ikusi erabileran emaitza interesgarriak emango dituela, baina ja, emaitzaile jakin gabe badakigu herritarren pertzepzioan iragina izan duela. Alegia, autuan eragin diguten faktoreak jarri dira bian. Eta horiek jarri dira euskalgintzaren, instituzioen eta beste hainbat, alegia, askotariko eragileen lankidetzarekin. Zergatik ez dugu eramaten hori orain alde politikora. Alegia, azkenean, hizkuntza baten normalizazio prozesua, prozesu soziopolitikoa da. Gizartea astindu behar da, baina gero astintzen duzunean, eta zuk autua bultzatzen duzunean, gero behar duzu autu hori egin duten herritarren eskubidea bermatzea, horrek neurriak ekarri behar ditu. Horregatik nire ustez, gure dagokionez, Euskai dagokionez, hor jokatzen dugu. Alegia, ea nola egiten dugun, lortu ditugun inertzia hauek, eremu politikora eraman, eta ikusi, non jo behar ditugu lehen palankak. Eta benetan hor konplizitate eta harmonia egokia lortzen bada, nire ustez, urratz oso nahingarriak izan daitezkela, lehen ere Josebak aipatu, Euskal Autonomia Erkidegoan badakigu ezagutza ze joez. Alegia, nire ustez, orain dakagu aukera benetan iraulketa hori egiteko. Eskerrik asko. Hurrengo galdera Josebarentzat. Zure azalpenean aipatu duzu Euskadiko Autonomia Erkidegoan aitortutako eskubideen zutabetako bat dela eskubideak herritarrei dagozkiela. Eta eraberean erabilera dela helburu nagusia. Ez dakit, galdera da, eskubideak norbanakoak badira bereziki, eta orduan erabiltzeko erabakia hiztunen mailan ere kokatu behar da, erantzunkizuna hiztunen mailan ere kokatu behar da, beste era batera esan da galdera. Ze punturaino ikusten duzu lotuta komunitate linguistikoaren bizitasun etnolinguistikoa eta eskubideen izaera kolektiboa. Eskubidean ere baldin bada, erantzunkizunan nirea da, erantzukizun kolektiboa zerbait, harago doan zerbait, ze horrek ere baditu bere irakurketak gero, ez? Nola ikusten duzu? Rosa, zelako galdera 5 minututan erantzute. A ber, hizkuntzak gizartean duen egoeraren erantzukizuna hiztunak du. Hizkuntza fenomeno soziala da, baina haren gauzapena individuala da. Horrek esan nahi du, norbanakoa dela parte hartzailea errealitate horretan. Eta nik esango nuke, hiztun bakoitzak hartzen dituela erabakiak, eta berak erabakitzen duela norekin, zein kasutan, eta nola komunikatu. Alde horretatik, nire ustez, hiztunak erantzukizuna du hizkuntza hautatzeko prozesu horretan. Horraino helduta, esaten baldin badazu, baina erabaki hori hartzen duenean, erabaki hori askea da, edo ez da.
Pues nire ustez erantzuna garbi dago, ez da erabaki astea. 11 faktorek eragiten dute hizkuntza hautu bat edo bestea egiteko momentuan. Esate badako, ez dakit, hizkuntza gaitasuna da horietako bat, edo beldurrak, edo dena delakoa. Nire iritzez ez genuke denbora galdu beharko galdetzen haber, ez dakit, nori leporatu behar diogun hizkuntzaren egoeraren erantzukizuna norberari edo taldeari edo dena delakoari. Nire ustez importantena da errealitate horren aurrean hizkuntza politikaren ikuspegitik ikustean nola esku hartu dezakegun eta hori da aztertu behar duguna. Esan nahi dut, nire ustez adibidez, hizkuntza bat aukeratzeko momentuan hiru faktore dira importantenak. Bata da hizkuntza gaitasuna, hau da, zenbateraino menperatzen dugun hizkuntza bat, bai testu inguru formaletan, hau bezalakoa, edo testu inguru informaletan. Bigarren faktore oso importantea da, ez dakit, hizkuntza hori erabiltzeko aukera. Adibidez, nik igual hizkuntza gaitasuna badaukat, baina Gasteizen bat esparrutan nik ez daukat aukerarik nire hizkuntza erabiltzeko. Eta hirugarrena dudarik gabe dira hizkuntza ohiturak. Askotan, badago gaitasuna eta badaude aukerak, baina inertziak indarra handia du. Orduan, nik uste dut datozen urtetan 3 faktore horien inguruan lan egin behar dugula, eta Paulek esan duen bezala nik uste dut Euskaraldia oso harik eta interesgarria izan dela, eta izan behar duela etorkizunean 3 faktore horietan eragiten duelako zuzenean. Bigarren kontua, izaera individuala eta kolektiboa, ni Paulekin ados nago neurri batean, beste kontu batzuetan enago hain ados. Bueno, hasteko nire oso zaila egiten zait galdera honi erantzutea, nik dakidala zuzen bideko katedradunak urteak eta urteak daramatzate gai honi bueltaka, eta nik uste dut ez direla ados jarri, eta ez direla ados jarriko. Filologo bati argibidea eskatzea, pues igual gehiegi eskatzea da. Baina, gure legediak egia da eskubide individualak aitortzen dituela. Hori argi dago. Esan edut, horren arabera, hizkuntza eskubideen onuradunak ez dira kolektiboak, baizik eta individuoak. Hori bai, individuek osatzen dute kolektibo bat. Esan nahi dut, hizkuntza eskubide horiek gauzatzen dira testu inguru batean, Euskal Herritarren testu inguruan. Nik nire beldurra edo nire zalantza. Nire zalantza da hizkuntza eskubide kolektiboak aldarrikatzeko momentuan garbi eduki beharko genukela zer den hiztunen komunitatea. Jakin beharko genuke hori ondo definitzen. Ni seguru nago hemen ikuspegi filologikotik definitu nahiko bagenu zer den euskal hiztunen komunitatea, hemengo bakoitzak segurazki definizio bat emango lukela. Batek igual etnolinguismoari lotuta, beste batek psikolinguismoari lotuta edo zaila da. Zuzenbidearen ikuspegitik lehen aitortu duzu. Eztabaidak ikaragarria dira. Horregatik, ez dakit, nik uste konbeni zaigula ulertzea, beste arazo bat dago, nire ustez, eta da, konbeni zaigula ulertzea gizartea errotik aldatzen ari dela azkenengo urteetan, eta behar bada, orain dela gutxi erabiltzen genituen parametroek momentu honetan ez dute balio. Esan nahi dut, 21. mendeko hiztun komunitatea guk ezagutu duguna bezalakoa da. Nire ustez, komunitate diferentea da, askotarikoa, interes ezberdina dauzka, Baumanek esaten duen bezala likidoagoa da, ez dakit individualismorako joera handiagoa du, eta nik esango nuke momentu honetan, Paulek esan duen bezala, igual kohesiorako, euskararen bizindarra dagoela guztien arteko kohesio horren bermean. Esan nahi dut, bai instituzioak, bai euskalgintza, bai elkarteak eta bar, elkarrekin lan egin kohesio horretan. Nik esango nuke momentu honetan indar zentrifugoak indartsuagoa direla besteak baino. Eta esan nahi dut, hizkuntza eskubide kolektiboak aldarrikatzeko kohesio ikaragarria behar da, gizarte batean, eta nik zalantza egiten dut ia kohesio hori daukagun, baita
eremurik euskaldunenetan ere. Orduan, nik uste dut aurretik kohesiorako, hau da, indarrak bildu behar ditugula, zuk esan duzun bezala, segurazki iritzia partekatu, diagnostiko bateratuak egin, ikusteko hemendik aurrera zenolako bidea hartu behar dugun. Ongi. Mikel, zuretzako galdera. Uste dut, aipatu duzula eta pentsatzen dut aurretik ere atera dela jardunaldi honetan ideia hau, eta da, egoera soziolinguistiko ezberdinak, batzutan, askotan, ez dakit, erabiltzen direla eskubideak murrizteko, eta ez hizkuntza politika ezberdinak implementatzeko edo proposatzeko. Eta desenfoke hori gainditzea oso garrantzitsua da, iruditzen zait, kutsatuta daudela iritzia eta diskurtso asko, eta galdera da, zer egin beharko genuke, zuzen ere, hizkuntza eskubideen murrizketarik ez gertatzeko, eta egoera soziolinguistiko ezberdinak kontutan hartzeko politika ezberdinak, hizkuntza politika egokituak implementatzeko. Eta ohartxo bat erantzun baino lehen, hau iruditzen zait gai oso garrantzitsua daukagula Nafarroan, aspaldidanik eta ardatzetako badela, baina ez bakarrik Nafarroan. Albaldin baduzu erantzunean ere orokortu, adibide bat jarriko dut, ohikoa delako hizkuntza bat ez ikasteko sasi eskubide hori, hizkuntza erabiltzeko eskubide kolektiboa eren gainetik jartzea. Eta hori ez da bakarrik Nafarroan gertatzen, hori oso orokorra. Euskat hori da, zer ekar dezakezen hortik. Eta batez ere, barkatu diskurtsoen aldetik, eta bar, ja nola, ze hasi beharko genuken hori hor ekoizten. Bueno, nik uste lehenengo baldintza dela denok jabetu behar dugula egoera soziolinguistikoa egoera dinamikoa dela eta ez egoera estatikoa. Eta Nafarroan, baina ez bakarrik Nafarroan, nik esango nuke aldeko hizkuntza politikak garatu nahi ez dituztenen arrazoi bidea edo argumentoa dela egoera estatiko baten aurrean gaudela eta hori ezin dela aldatu eta gauzatu nahi den hizkuntza politika abiatu behar dela hori ez aldatzetik. Orduan, horren barruan aldaketak gertatu daitezke, baina hortik kanpo ez. Nafarroan duela gutxi eztabaida sakona gertatu zen eremu misto Euskararen legean gertatu den azken aldaketarekin. Eremu ez euskaldunetik eremu mistora pasatzeko proposamena 54 udaleko egin zuten eta horren aurka zeudenek arrazoitzen zuten ez zegoela aldaketarik. Gero realitateak erakusten du, herri horietatik etorri den dinamika etorri dela aldaketak gertatu direlako, soziologikoak eta soziolinguistikoak. Dena den, egia da, nik gertuago Nafarroa ezagutzen dut eta hurrengo mailara igoz agian estatua, eta azken boladan berezko hizkuntzak normalizatzearen aurkako diskurtsoak eta proposamenak agertzen ari dira, eztabaida politikoan momentu honetan, eta askotan erabiltzen diren arrazoiak dira herritarrak eskubidea duela, herritar guztion berdintasuna funtzio publikoan sartzeko momentuan, hausten dela hizkuntza eskakizunak ezartzen badira. Eta nik esango nuke zorionez, estatuko erkidego gehienetan oinarrizko adostasuna dago hori horrela ez dela gauzatzeko momentuan. Gehien bat, ez dakite, estatu mailako alderdien eta diskurso politikoak dira eta ez horren beste erkidego horietan. Entzun da ere, eta Nafarroan oso ohikoa da, euskara ez ikusteko eskubidea dugula. Rotulo bat bi hizkuntzetan jartzean euskara inposatzen ari garela. Absurdoa da, baina gertatzen den kasua da. Dena den nik uste
beste erkidegoetan edo nik arazoa ikusten dut eztabaida politikoan agian, baina ez agian eguneroko politika gauzatzeko momentuan. Aldiz Nafarroan nik esango nuke bi bloke oso definituta daudela eta koiuntura politikoaren arabera gertatu daiteke hizkuntza politika eta hizkuntza eskubideak bermatuko lukeen hizkuntza politika bat gauzatu ahal izatea edo ezinezkoa suertatzea. Horregatik nik uste Nafarroan egin beharko genuken lana izan beharko lukela kontsentso zabalagoak bilatzea. Programa akordioa egin zenean kontsentsu oinarrizko potente bat lortu zen, parlamentuan 26ko botua kontsentsua lortu zen, baina guztiz aurkakoa gerta daiteke. Hauteskundeetako emaitzak asko baldintzatu dezakelako. Horregatik nik ikusten dudana da aukerak egon badaudela kontsentsu zabalagoak egiteko. Hau da, momentu honetan, segurazki denok esango genuke oposizioan dauden alderdiekin ezinezkoa dela, nik esango nuke gehiengoarekin, oposizioko gehienekin oso zaila dela, baina nik uste dut denok onartu beharko genukela, esate baterako 2015an Euskararen legearen aldaketa potente bat eman zen, eremu ez euskaldunean Euskaraz ikasi ahal izateko eskubidea onartu zen. Eta aldaketa horretan alderdi sozialistak aldeko jarrera eduki zuen eta alderdi sozialistaren parte hartzearekin lortu zen. Beraz, adostasunerako aukerak egon badaude. Egia da, atzo parlamentuan gobernuak onartu duen dekretua bertan bera usteko mozio bat aurkeztu zen eta alderdi sozialistak mozio horri sostengo eman zion. Orduan, hau da, bidea ez da erraza. Eta gero nik uste, neurri handi batean euskaldunoi dagokigula urratsak ematea hurbiltze hori edo hurbilpen hori egiteko. Momentu honetan, Nafarroan, erdaldun askoren artean, ez dakit nik zabaldu den edo zabaltzen ari den diskursoa da Euskara berdin inposaketa. Eta hori denok dakigu ez dela egia, egia justu alderantzizkoa da, norbaitek hizkuntza eskubideak urratuak baldin baditu euskalduna da, baina egia da, simplea eta erreza den mezu hori iristen dela. Nik ez dakit horrek indar korrelazioa aldatzea ekarriko lukeen, hau da, boto andana joatea oposizioko alderdietara, baina argi dago hor arazo bat dugula. Ondorioa ez da hizkuntza politikak leuntzea, nik ateratzen dudan ondorioa da jarraitu behar dugula lanean, jarraitzen hartu dugun bidetik, baina komunikazioa eta zubiak eraikitzea ezinbestekoa da. Nik esango nuke ez dakit elkarte autonomoko egoera ez dut oso ongi ezagutzen, baina nik esango nuke esate baterako euskaraldiaren adibidea jarri da eta diskurso mailan arko politiko osoa agertu da horren alde. Gero kritikatu daiteke noraino zintzoa den guztien agerpen hori, baina Nafarroan kontua da erdiak aurka daudela. Diskursiboki, ez? Orduan, nik gutxienez bide horretatik joko beharko genukela uste dut. Eskerrik asko. Hiruei, orain zuen txanda da. Lehen esan dudan bezala, mesedez esan zer galdetu nahi duzuen, eta hirutako nori galdetu nahi diozuen. Pare bat galdera dauzkat, oso zehatza. Zein da hizkuntza politikaen xedea, bat, eta bi, legerietan eta araudietan zergatik eta zertarako euskararen ondoan beti aipatzen da gaztelania. Barkatu nori egiten diozu? Hiruei, hizkuntza politikaen xedea, ia nola ulertzen duten, eta gero, bai Nafarroako eta bai autonomia erkidegoko
legerietan eta arauetan beti aipatu behar duzu gaztelania euskaren ondoan. Bereziki laburtzeko zeirubek. Hizkuntza alegia, hizkuntza batean, ameteko uskurdigo, hizkuntza politika, helburua da hizkuntza normalizatzea. Atzo ere komentatu zen, normalizazio hitzare badirudi azken boladan demoniozatu egin dela, orain beste bat horrean jarraitzen du, nik lehengo eskolakoa naiz, eta hizkuntza normalizatzea, hizkuntza hori, funtzio soziale guztietan erabiltzea, eta zeratek ez, hizkuntza hori bihurtzea hizkuntza horrek ez duzan nahi, herri eleaniztun batea, zalantzari gabe. Hori bat, eta gero, bestean ni ez naz politikari, baina, uste dut lehen ere, Juan Carlosek gauza bera planteatu dela, nire beti harritu nau, azkenean lehen esan bezala, guadakago mazima, konstituzioak esartzen duena, eta ja, alegia gaztelaniak dakan, estatu mailako ofizialtasunak eta ezagutzeko derrigortasunak, gaurtik ondorio estatzen da, herritar guztiek eskubidea dutela erabiltzeko, bere funtzio sozial guztietan. Eta egoera gotxioagotan, ez dagoen momentutik, nik ere ez dut ulertzen, ez egatik egon behar duen. Hori ez da... Zer? Sedea, hizkuntza eskubide, herritarren hizkuntza eskubideen bermea ziurtatzea. Hemen dugun gabezia da, arauak ez duela onartzen nolabait eskubideen onespen hori, ez? Eta orduan abiatzen gara lausoagoa den egoera batetik, baina gutxienez guk aplikatu nahi dugun hizkuntza politikaren sedea, hizkuntza eskubidetan oinarritzen da. Eta gero, zergatik euskara eta gaztelania bikote bereiz ezin modura edo aurkezten den, nik esango nuke gutxienez, nik ez dut pertzepzio hori, egia da bi hizkuntzak aipatzen ditugula, ez nuke esango beti eta ez nagusiki, baina, Nafarroko egoera soziolinguistikoaren errealitatea da, berezko bi hizkuntza dauzkagula, herritar erdaldun elebakarra asko ditugula, eta gehiengoa, euskararen aldeko urratsik ematen ez duena, eta horiek hor daudela ez badugu ikusten, nik esango nuke bide okerretik joan gaitezkela. Eta orduan, eta nik uste dut haiengana ere hurbildu behar dugula, eta esan behar digula, hain zuzen ere, euskara sustatzeak ez duela ekartzen, gaztelania ahultzea, kezka horiek daudelako ere. Orduan, nik maila horretan kokatuko nuke. Ez, eta ulertzen dut, eta oso deigarria egin zaite aipatu denean, zergatik aipatzen den Katalunian, edo Nafarroan, edo gaztelania, konstituzioak berak ja finkatu duenean, orduan guk arduratu behar dugu, bertako hizkuntzaren kontuetaz, baina une honetan Nafarroan planteatuko bagenu Nafarroa erdian gaztelania ez dela bertako hizkuntza, nik gutxienez uste dut arazoak izango genituzkela hori defendatzeko. Bai, Euskal Autonomia Erkidegoan ikustu gauza, hizkuntza politikaren helburua, da hizkuntza gutxiagotu bat normalizatzea, beste hizkuntza ofizialen maila berean jartzeko. Eta horrela, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatuz. Zergatik agertzen da gaztelania euskeraren ondoan? Hizkuntza biak ofizialak direlako Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta ofizialak dira, nire ustez, herritar gehienek horrela nahi dutelako. Ez dut uste elebakartasunaren aldeko aldarria nagusia denik Euskal Autonomia Erkidegoan, nik esango nuke, nik esango dut diskurtsoen gaineko ikerketak egin ditugunean, nik uste dut jende gehienak eleaniztasunaren alde jende gehiena dagoela, eta gehiago esango dizut, batzutan aipatzen da Nafarroa eta gu irla bat izango bagina bezala eta bar, nik esango nuke Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleak euskararen normalizazioaren alde daudela eta agertzen direla behin eta berriro, baina hor badago muga bat eta hor badago oreka bat eta ate batzuk hobe zabaltzen ez baldin baditugu, zelitekena da zigorren bidetik edo beste bide batzuetatik abiatzen baldin bagara, momentu honetan daukagun euskararen normalizazioaren daukagun konsensu hori apurtzea.
Ez behar bada lurralde batzuetan, baina bai beste lurralde batzuetan. Gipuzkoan dagoen egoera eta Araban edo Bizkaiko zonalde batzuetan dagoena ez da bera, eta nik uste momentu honetan konbeni zaigula daukagun marko honetan mugitzea eta aurrera jarraitzea beti ere normalizazioaren alde. Ez dakit beste galderarako denbora. Bueno, orain bai, bati, Eza, hiruei ez du balio. Patxuri barren. Bai. Beno, nik uste dut hizkuntzaren etorkizuna eta hemen bentsat autonomia inguruan da, neurri handi batean ekonomia baldintzatuta dagoala. Zer esan nahi dut? Administrazioan funtzionarioak euskaratzeko eta pauso handiak eman dire. Baina administrazio horrek gero, bere zerbitzu ehuneko hainbat ugari ditu azpi kontratazio bidez. Da azpi kontratazioetan ez da eskatzen nahitan nahi ez euskara jardizan hor. Hiru kasu, bat. Erakunde publiko batean, lehen ertzaina zegoen tokian edo bertako funtzionarioak, joan atera eta inorez erantzuteko azpi kontratazioko jentea. Hori sarri pasatzen dena. Beste bat, herri bateko jaiak kontratatu dizu barrakak eta musika dena, euskarazkoa bapes, dana erderaz. Eta abertzalean eskuan zegoan, udal hori. Galdera pixka bat formulatzeko eskatzen dizut. Eta hirugarrena, zer antzuten duzuen. Gabon jaien azkenengoan, azpi kontratazioz, Euskal Telebista, 5% kantu guztiak inglesez einbeste kantari hemen ditugunean. Iritzia zen. Ez, kontratazioari dagokionez, ni ados nago Patxirekin, esan nahi dut, askotan hizkuntza eskubideak urratzen direla azpi kontratazioak egiten direnean, baina egia ere bada, eta hemen administrazioan lan egiten duen jendeak badagoela, gu behartuta gaude gure kontratuetan klausula batzu jartzera esateko azpi kontratak egiten direnean, esan nahi dut, euskerari ofizialtasuna eman behar zaiola eta herritarren hizkuntza eskubideak eman behar direla, eta beste gauza bada, eta hor arrazioa daukazu, gauza badela kontratuetan klausula horiek jartzea, eta beste gauza badela aztertzea zenbateraino respetatzen diren horiek, eta arelarriagoa da, dakigunean ez direla respetatzen, aber zenbateraino hartzen ditugun neurriak hori etorkizunean gertatu ez dadin. Hori horrela da. Baina nik uste dut apurka horri ere aurre egingo diogula. Azkena, uste dut badagola bat eskat... Eskubide kolektiboak edo norbanakoarena bakarrik. Hizkuntza da bi gauzak. Norbanakoaren eskubidea eta baita ere hiztun komunitatearena. Eta Barcelonako adierazpenak hori esaten du argita garbi, eta zehaztuko nuke oraindik gehiago, jabea, eskubide horren jabea, edo sujetoa, ez dela lurraldea, baizik eta komunitatea, hori bai. Eta bigarren gauzatxo bat, Mikelek aipatu duen gai bati buruz oso garrantzitsua da Nafarroan. Orain arte galdu dugun gizartearen zati handi baten aurrean, galdu dugun eztabaida izan du da ofizialtasunak, ez euskarak, ofizialtasunak behartu egiten duela. Hori da, nola edo ala itzulia, buelta, eman behar dioguna. Ofizialtasunak aukerak ematen ditu, eta aukerak ematean bermeak ematen ditu. Baina horreri buelta nola eman, esate baterako beti kokatzen da, adibide zehatz batzuetan, bat jarri da, eta da lan publikoetarako sarbidea, akzesoa. Eta horrezaten da, euskara baldintza bezala jarri ezkero, ez gaudela denok berdin. Inori etzaio oroitzen, edo ez da inor gogoratzen, esatea baita ere, gaztelera edo gaztelania jakitea berezkoa bezala onartzen da, eta kito. Baina nik uste dut apustu hori dela irabazi beharko duguna, eta tafaila sartu baldin bada eremu mistoan, orain tutera sartzea dugu urrengo erronka. Bai, eta sartuko da, keile serrekak hori eskatzen du. Bueno, pues, Patxi, eskerrik asko, hori da, ideiak geratuko gara, mila esker zuei.